Dela 200 urte gertatutakoak gertatu eta gero, dakizuen bezala, zubietan elkartutakoek hiru akta sinatu zituzten. Bairakurtzean nijua, lehen aktaren lehenengo pasadizoak. Hau edia, 1813ko irailaren 8an eta 9an zubietan egindako bilera gogoangarrien akten bizati. Lehenengoa, horrela dio. Donostiaren jurisdikziopeko zubieta auzategi honetan elkartu garelarik behan sinatzen dugun Hiribereko udal alkateak, zinegotziak, idazkaria, gainerako auzo gainenak, elizbatzako priore eta onuradunak, gure sorlekuaren erabateko zuntziketak eta haren ingurua bat ikaragarriek eragin diguten harridura oraindik orain gainditu ez dugula, eta aintzat harturik orain gure arreta osoa behar duen alderdi nagusia dela herria ez akabanatzea eta bere ordezkaritza eta udaleri eustea, gorentasun horren babesari ele egiten diogu azken udalaren kideak birgai ditzala behin-behingoz bere funtzioak betetzearen. Sinatzaileok espero dute gorentasun horrengatik denboran luze jo gabe birgaitze hori onestea eta berorren asmoak azaltzea eta zure argibideak ematea. Hain zorigaitz handia konpondu eta gure sorleku doakabearen birpopulatzea lortzearen. Zubietan, Donostiariaren jurisdikziopean 1813ko irailaren 8an. Eta hau dana, Zubietean eintzen eta zubietarrei dedikatuko parrafo bat irakurriko dut. Hirugarren aktan azaltzen dan azkeneko parrafoa. Horrela dio. Azkenik, eskerturik oso alkate jaun biak, zinegotziak eta bertaratutako hiriko Arreziz barneko auzoak berez eta hiri osoaren izenean samurtasun osoz eskerrik beroenak eta mugagabeak agerrarazi dizkiete Zubieta auzategi honetako bizilagunei. Eman dieten ostatu eta abegi goxoarengatik ez ezik, hiriaren katastrofeak eragin dien oinazearen handia biziki eta zintzoki sumatu eta mina arintzen laguntzeko agertu duten nahiarengatik. Halako adierazpenaren aurrean, bertan zeuden auzategiko bizilagunek berretzi egin dute ahal duten einean hiriko biztanle guztiei laguntza emateko gogoa, birpopulatzea eta zoriona albait azkarren gertatzea bihotzez desio dutela ziurtatu dute eta. Horrela dio, eskerrik asko. Edo adi laino peontan azaldu gera kontuta kantu nabari izango dira irakurketak tartean bi bersolari behinzuak hartu zuen iriko errautxetatik kantari. Arratxaldeon Donostia zar, Donostiera berritu, iraganetik gaur egunera jiran nahi dugu ari.
Donosti lengo arresi itxasontzi eta bale. Ara Donosti garaibateko euskaldun ta euskalzale. Naiz eta erre zure etxeak, zure plaza eta kale. Oraindik kantuz ari garata, bizi garela seinale. Ira berreun urte, berreun udatan egun, iraganeko irakaspenak hartu ditezke eredu. Orain 2013. urtean gaudegu, memoriaren zulo bateko kudaietan eraso eta botere, bakoitzak zuen bere helburua, bandera eta kolore. Elkartu ziren ta berreraiki lengo oinarri talege, garai hartako alkartasuna behar genuke gaur ere. Asuna izan liteke biharko eraikinen funtsa, elkartasuna da harima hartu dezala gorputza. Baina osau joango da gaur diskurtsoa eta hizkuntza, hortara beto zalkate jauna eta Eusko Ikaskuntza. Bigarren mendeurreneko hitzak programari. Donostiako udalak efemeride horri begira ideia jasotzeko deialdia luzatu zuen. Erantzuna oso zabala izan zen instituzioen, kolektiboen, gizarte eta kultura eragileen, naiz behin banakako herritarren aldetik. Eusko Ikaskuntza da euskal gizarte zibilaren instituzio zaharrena, eta Donostian erro sendoa ditu. Halare, ez zuen aparte geratu nahi izan eta hasieratik erakutsi zuen bere inplikazioa. Hala, jasotako proposamenak aintzat hartuta sinergiak bultzatzeko, edukiak artikulatzeko eta haien koordinazioa egiteko ardura baitaratu genuen. Udalak eta Eusko Ikaskuntzak gertaera historikoak eta horien ondorioak memoriarekin lotutako proiektu batean zabaltzeko helburua finkatu genuen, beti ere ikuspegi eraikitzaile eta parte hartzaile batetik. Ildo horretatik hainbat hitzaldi eman dira, belaundien arteko topaketak burutu dira eta bisita gidatuak antolatu dira lau hilabetez. Gaur emango diogu amaiera jardueren programari. Hala ere, azken puntua jarri aurretik, garrantzitsuztat jotzen ditugun bi alderdi elkartu nahi ditugu. Alde batetik, herritarren eta gizarte eragileen parte hartzea. Proiektu irekia burutu dugu, baterakoa eta anitza. Hala, asko izan dira modu batera edo bestera proiektuan hasi diren donostiarrak. Komunitatearentzat oso ongarri izan dela deritzogu, izan ere lagungarri izan da historia hobeto ezagutu, ikuspegien konparaketa aberatsa egin eta guztiarekin identitate kolektiboa sendoatzeko.
Bada jardunean izan garen hilabeteetan zehar parte hartutako gogoetetan agertu den bigarren alderdi bat. Duela 200 urte gure moduko hainbat donostiarrek egoera iluna zuten aurretik, etorkizun moztua eta itxaropen hila. Dena galdu zuten, humilatu egin zituzten. Hala ere, zauriak sendatu gabe zeudela, txigitua zegoen hiriaren ondarretatik altxatu eta lanean jarri ziren Donosti berri bat egiteko. Ziurrena, Euskal Herriaren historiak bizi izan duen auzolanik ederrenetako bat izan zen. 1813ko izbiditu hiritar hori desesperazioaren atzaparretan ez desagertzeko gaitasun hori Donosti nahiek bidaltzen diguten mezua da. Krisi garai hauek ez dira orduko garaia baino okerragoak inundik gabe. Horren bestez, badaude arrazoiak adorea eta energia hartzeko, eta etorkizunari itxaropenez behatzeko. Eta azken ohar bat bukatzeko. Eusko Ikaskuntza sortu zenean, 1918an, duela ia mende bat, asmoz eta jakitez lelo hartu zuen beregain. Jatorriz, gudako leloa zen, gerrarekin lotutakoa, baina Eusko Ikaskuntzaren sortzaileek interpretazio humanista bat eman zioten, persona eta kolektibo gisa aurrera egiteko hitzaren modura. Asmoz hitzak asmoa, nahia, gogoa, erabakimena eta konpromisoa baitaratzen ditu. Eta jakitez jakinduriaren, ezagutzaren, zientziaren eta ekinez egitearen sinonimoa da. Asmoz eta jakitez leloarekin, horren bestez, borondatea eta adimena uztartzen baditugu, egoera txarrenak, gainditzeko ditugun gaitasuna aldarrikatzen dugu. Hori da Eusko Ikaskuntzak hemen Donostiako bihotzean utzi nahi duen mezua 1913ko udako lehen egun honetan. Gora Donostia!